Arratsalde on danori, 2 minutu falta dira, baina dano gaude, así que hasiera emango diogu osoko bilkurari bai. Bueno, lehenko puntua daukagu 2025ko maiatzaren 6an egindako bilkuraren aktaren onarpena. Aktaren aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua daukagu dirulaguntzen 2023-2027 dirulaguntzen plan estrategikoaren 3. aldaketa onartzea. Kasu honetan, antolakuntza batzordeko proposamen daukagu, eta batzorde honek proposatzen dio udalbatzako osoko bilkurari honako erabaki hauek hartzea. Lehenengoa, Elgoibarko udalen eta udalkirol patronatuaren dirulaguntzaren plan estrategikoaren aldaketa onartzea. Bigarren erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofiziala argitaratzea. Hirugarrena, dirulaguntzen plan estrategikoa eraginkorra izan dadin dirulaguntzen lerroen oinarriak eta deialdiak onartu behar dira. Bai, eta ekitaldi bakoitzeko aurrekontu baliabideak ere. Beraz, plan honetan aurreikusitako dirulaguntza benetan ezartzeko beharrezkoa izango da, dagozkien diru izendapenak udal aurrekontuetan ezartzea eta dirulaguntza horiek emateko oinarri arautzaileak, hitzarmenak ero bidezko dokumentua onartzea. Eta hemen aldatzen den eranskina da dirulaguntza izenduna emateko Elgoibarko laguntaldea txirrindulari klubari ziklokros proba bat antolatzeko. Eta kopurua gehienez 5.000 eurokoa izango da. Ez badago ezer komentatzeko, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarrena, daukagu Elgoibarko emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako 5. planaren hasierako onarpena. Kasu honetan herritartasun batzordeko diktamena daukagu, eta batzordeak ondoko akordioak arditzala proposatzen dio udalbatzaren osokoari. Lehenengoa, Elgoibarko emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako 5. plana onartzea. Bigarrena, plana jende horrean erakustea eta interesdunei entzunaldia eskaintzea. Horretarako, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren iragarki taula argitaratuko da 30 egunez. Erreklamazioak eta erodekizunak aurkeztu ahal izateko. Erreklamazioak eroiradokizunak korporazioak ebatziko ditu. Hirugarrena, erreklamaziorik eroiradokizunik aurkezten ez baldin bada, plana behin betiko onartukotzat joko da eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko da. Ariana. 2024an 4. berdintasun planaren ebaluazioa egin da eta diagnostikoa eguneratu da. Bertan, garrantzi handia izan dute udalerriko gizarte eragileek, norbanakoek eta udal langileek egin dituzten ekarpenak. Prozesu hau, bestalde Elgoibarko Leilako mahaia babestu du. Hausnarketa eta eztabaida prozesua bideratu ostean diagnostikoari eta Elgoibarko emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasunerako planari buruzko proposamenak adostu dira. Elgoibarko 5. berdintasun planaren egituraren barruan 4 eskuhartze eremu ezberdin zehazten dira. Bat, gobernu ona, 2 emakumeen ahalduntzea, 3 antolakuntza sozial bidezkoa parekidea eta jasangarria eta 4 emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko bizitzak. Baita 12 helburu estrategiko eta 50 helburu kooperatibo jasotzen dira. Planteatzen diren puntuetan adierazgarrienetako batzuk honako hauek dira. Elgoibarko udalaren berdintasun plana, barne plana, udaletxeko lan arloan sexu jasarpenaren, sexuagatiko jasarpenaren eta sexu askatasunaren aurkako beste jokabide batzuen aurrean jarduteko, prebenitzeko eta osotasun morala bermatzeko protokoloa egitea. Elgoibarko arautegian genero ikuspegia eta intersekzionalitatea txertatzea. Genero ikuspegiaren txertaketa udal aurrekontuetan.
STEAM bokazioak sustatzeko eta indartzen jarraitzea Elgoibarko nesken eta emakumeen artean. Elgoibarko lila emakumeen etxea indartzea. Hezkidetza egitasmoak aurrera eramateko ikastetxeei zuzendutako dirulaguntza lerroa eta elkarteei zuzendutako dirulaguntzak. Hezkidetza espazio espezifiko bat bultzatzea. Herrian dauden zaintza premien diagnostikoa egitea, gizonei zuzendutako kanpainak eta ekimenak egitea, zaintzekiko kontzientziazioarekin eta erantzukidetasunarekin lotuta. Kirol taldeekin lan egitea, genero ikuspegia txertatzeko, LGTBIQ+ kolektiboa ikustaraztea eta indarkeria matxistaren biktima diren emakumei arreta emateko tokiko protokoloa eguneratzea. Bai, Aitziber. Horrelako plan bat, kasu honetan berdintasun plan berri bat martxan jarri aurretikan, aurrekoa behar bezala ebaluatu behar da. Bestela, planaren kalitatea eta eraginkortasunare arriskuan gelditu daitezke. Bidali zaigun plan honetan, bai aipatzen da aurreko planaren ebaluazioa, baina ez zaio txertatu ebaluazio horren daturik eta gainera batzordean ere horren berri ez da eman. Beraz, ez dakigu zein neurrik funtzionatu duten, zeintzuk ez duten funtzionatu eta horren zergatia. Txosten hau irakurtzen ere bai, faltan botetzen da arlo sozialeko beste eragile batzuen ikuspegisa, berdintasunaren inguruan badaude gure herrian zeresana daukaten hainbat eragile eta hainbat pertsona kanpoan gelditu direnak, uste dugu funtsezkoa dela, importantea dela beste ahots eta beste ikuspegi desberdin batzuk izan ditzaketen pertsona edo eragile talde horrek sartzea, txertatzea eta hori sartzen dela bermatzea, planak benetan herritar guztien beharrei erantzuten diela ziurtatzeko, ez? Bestela, plana izan daiteke alderdi politiko baten tresnatzat hartu daiteke eta izan beharko lukeen izaera transbertsal hori galdu dezake. Hala ere, eta EH Bilduk ez du zuzenki plan honetan parte hartze zuzenik izan, naiz eta hainbatetan gure interesa adierazi eta gabeziak dituen arren guk alde bozkatuko dugu. Andrea, zurea. Bai. 2009an egin zen Elgoibarren lehenengo berdintasun plana. 16 urte beranduago, ordutik egindako ibilbidea ebaluatzea ondo dago eta betetze maila identifikatu nahi izan da. Legealdi planean, 27irako proiektatzen dugun Elgoibarren, Elgoibar feminista bat dago. Udalaren agendan eta legealdi planean lehenengo ildoan oso presente daukagu berdintasuna. Emakumea industrian ikusarazteko ekintzak antolatzen jarraituko genuela jaso genuen. Emakumeen artean kirola egitea eta jarduera fisikoa bultzatzen dituzten jarduerak ikastaroak jardunaldiak sustatzen. Begiraleak eta entrenatzaileak genero berdintasunean trebatuko genituela kirolaren bidez jaso genuen ere bai. Guk emandako hitza betetzen jarraituko dugu, berdintasun planak sortzen eta garatzen. Eta hori da gaurkoan egingo duguna, Elgoibar bidezkoagoa eta parekideagoa izan dadin. Gure ustez parte hartzea sustatu eginda eta bermatu. Udal teknikariek, ordezkari politikoek, Lila Maia eta herritarrek parte hartu dute lanketa honetan. Bi galdetegi zabaldu dira, bat udal langileen artean eta bestea herritarrei bideratua. 5. plan honetan 11 helburu ditugu, 4 ardatz eta 58 ekintza. Berdintasun planaren exekuzioa udalaren ardura izango da, udal zerbitzu guztiena, eta jarraipena berdintasun sailetik egingo da. Eta horretarako aurrekontuetan partida bat izango du. Berdintasun sailaren aurrekontua nabarmen igo da azkenengo urtietan. 2011an 30.000 euroko aurrekontua zuen. 2019an 57.000 eurokoa eta gaur egun 120 euroko aurrekontua du. Eta hurrengo urteetan ere aurrekontua izango du planaren ekintzak gauzatzeko. Berdintasun teknikariaren lanpostua egonkortzeko apostua ere bai eginda. Lanaldi osoko lanpostu espezifiko bat dakagu 2022tik.
Plan honek konpromiso politikoa eskatzen du, eta gure aldetik 100% izango du. Bigarren txandan zerbait esatez nahi duzu? Ez. Bai, Itziber. Zerbait gehitzearren esan, jakin nahiko genuke adiez ze betetze maila egondan, zer neurri funtzionatu duten, ze mailetan funtzionatu duten, zeintzuk ez, hori da guk eskatzen duguna. Egin diren egitasmoak ondo daude eta jakin nahi duguna da funtzionatu duten eta ze mailatan funtzionatu duten. Eta alderdi politikoak parte hartu dutela, guk gure parte hartzea zuzena ez da egon, eta hori bai botatzen dugu faltan, hori bakarrikan esan. Zerbait deitze egin nahi duzu, Andre? Ni bakarrik esan, gai hau batzordietan landu dela. Batzordietan EH Bildu dago, eta EH Bildu partetikan zuk esandakoak ez ditugu entzun. Parte hartzea guretzako bermatuta dago. Eragile ezberdinak prozesu honetan parte izateko aukera eduki dute, eta bakoitzak erabaki du non kokatu. Hori da egin dena. Plan honek konpromisoa eskatzen du, eta guk erakutsi dugu azken urteetan zein mailako konpromisoa dugun, eta oso harro gaude horretaz. Bai, eta ditu nahiko nuke ebaluazioa batzordetik pasa zala. Bilatuak eta kontxe bertaren akordatzen eguna saiatu naiz bilatzen. Eta plenoa zehar jarraituko tia puntu horren bat eta gero azaltzen den. Ebaluazio hartatik planan bitartean proposamenak egiteko aukera zabala izan da, eta parte hartzea sustatzea izan da gure helburua. Izan bazen dute, jasoko genitxun guztuaran. Baina ebaluazioa pasau zala, seguru no, bilatuko dut. Bukatuko dugu eta bozkatuko dugu, bai. Proposamenaren aldeko botoak. Aho batez. Laugarren puntua, irrati komunikazio sareak partekatzeko Itelazpi S.A.rekin lankidetza hitzarmena onartzea. Lurralde batzordearen proposamenak osoko bilkurari honako akordioak har ditzala proposatzen dio. Lehenengoa, udal titulartasuneko komunikazio sareak partekatzeko Itelazpi S.A.rekin lankidetza hitzarmena sinatzeko onarpena ematea. Bigarrena, alkate Andreari, horren ordez jardungo duen alkate ordeari eskumena ematea udalaren izenean eta ordezkaritzan arestiko hitzarmena sinatu dezala. Eta hirugarrena, akordioaren egiaztagiria Itelazpi S.A.ri bidaltzea dagozkien ondorioak izan ditzan. Norbaitek zerbait esan nahi du puntu honetan, bozkatu ingo dugu. Beraz, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Bosgarren puntua, gaua EH Bilduk aurkeztutako mozioa, etxebizitza ez da jolasa. Bai, Itziber. Etxebizitza eskubide subjektibo gisa onartu zenetik, erakunde publikoek herritar guztien etxebizitza eskubidea ahalbidetu behar dute. Norbanakoen egoera sozioekonomikoa edozein izan da ere. Aldiz, libre deritzon, baina benetan espekulatiboa den merkatuak ez du horretarako aukerarik ematen. Europako batzordearen datuen arabera, etxebizitzen prezioak 20% puztuta daude, eta aurreikuspenen arabera gora egiten jarraituko dute. Aurten 5% eta beste 3% 2026-rako. Egungo inertziari jarraituz, egoera are gehiago larriagotuko da bereziki sektore zaurgarrientzat. Erosketara eta alokairura bideratutako prezioen eta soldaten arteko tartea gero eta handiagoa da, eta herritarren erosteko ahalmena erabat gaindituta dago. Elgoibartar batek bere soldataren 40% bideratu behar badu batez beste etxe berria erostera, baina inork ez luke bere soldataren 30% baino gehiago bideratu behar etxe bizitza ordaintzera. Espekulazioarekin amaitzeko modu bakarra erakunde publikoek merkatuan esku hartzea da. Etxe bizitza eskubidea merkatu logikatik babestea. Larrialdi egoera honi aurre egiteko, inbertsio publikoa eta merkatu librean esku hartzea justifikatuta daude. Osasuna, hezkuntza edo zaintza eskubideen logika berean. Euskal Herriak dituen konpetentzia faltak etxebizitza politika integralak garatzeko eta herritarren beharrei erantzutea zailtzen digun arren, 2023ko Espainiar Estatuko etxebizitza legearen markoak eta Gasteizen EH Bildu eta PSen artean onartuako legeak hainbat neurri aplikatzeko eskumena ematen die udalei.
tartean 2 urte baino gehiago justifikaziorik gabe hutsik dauden etxebizitzei kanon bat aplikatzea edo oinarrizko zerbitzuaren ikuspegitik etxebizitza agentzia publiko bat sortzea. Hori horrela, Elgoibarko udalak adosten du legeak ezartzen duen aukerak aztertzea hutsik dauden etxebizitzei kanon bat ezartzeko. Etxebizitza publikoen erreferentziazko prezioetan alokairura bideratutako etxebizitzen jabei hobariak eskaintzea. Aurrekontuetan etxebizitza publiko kopurua handitzeko partida bat urtero ezartzea, erosteko eta atzera eskuratzeko lehentasunezko eskubidea baliatuz. Lurzoru urbanizagarri publikoa handitzea, orubeak erosteko partida bat ezarriz. Andrea, zuk irakurriko duzu aurkeztu egun kontramozioa. EAJ-PSren mozioa etxebizitza duin egoki eta eskuragarri buruzkoa. Gaur egun, administrazio publikoek eta oro har gizarteak duten erronka garrantzitsuenetako bat bihurtu da merkatu librean etxebizitza eduki ezin duten pertsonek etxebizitza duin egoki eta eskuragarria izatea. Batez ere, gizarte premia duten pertsonek eta emantzipatzeko beharra duten gazteek. Gure udalerria Elgoibar ez dago egoera horretatik kanpo, eta naiz eta Eusko Jaurlaritzak egindako azterketetan gure udalerriek zorionez ez dituen betetzen tentsioz betetako eremu izendatzeko baldintzak, jakin badakigu arlo horretan jardun behar dugula gure bizilagunei bizitza eskuratzen laguntzeko eta etxe bizitza eskuratzen laguntzeko eta indarrean dagoen legeriak ematen dizkigun tresnak erabiltzeko. Horregatik guztiagatik, Elgoibarko udalbatzarrak hornako hau eskatzen dio udal gobernuari. Etxe bizitzari buruzko diagnostikoa eguneratzea eta ondoren etxe bizitzari buruzko plana egitea. Etxe bizitzaren egoera aztertu eta eguneratzeko eta behar bada etxe bizitzaren arloan gure esku ditugun aldagai eta tresna guztiak gure udalerriko egokienak direnak zein diren jakiteko. Hutsik dauden etxe bizitzen inventarioa eguneratzea eta ordenantza arautzailea abian jartzea, egokitzea, merkataritza intereseko eremuetan ez dauden merkataritzako lokal hutsen erabilera aldatzeko aplikatu beharreko baldintzak erraztu eta malgutzeko. Legegintzaldi planean planteatutako proiektu estrategikoak bultzatzen jarraitzea. Adineko pertsonentzako etxebizitzak egitea San Lazaroko egungo egoitzan. Egungo ambulatorioan gazteentzako etxebizitzak egiteko lanean jarraitzea eta babes ofizialeko etxebizitzen eraikuntza abian jartzeko sustapen lana egitea. Euskal Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin lankidetzan aritzeko ereduaren aldeko apustua egiten jarraitzea. Alokairuko etxebizitza publikoak sustatzeko eta lehenik dauden etxebizitzak birgaitzeko, batez ere auzo eta eremu degradatuetan. Bere eskumenekoak diren neurriak ezartzea, hutsik dauden etxebizitzak alokairuan jartzea sustatzeko. Horretarako, Eusko Jaurlaritzako lankidetza hitzarmena egiteko abian jarritako lana gauzatuko dugu. Etxebizitza hutsak alokairuan jartzeko sustapen neurriak ezartzeko. Eta udal autonomia kontuan hartuko dugu, hala nola, bizigune eta gaztelagun programak bultzatzeko, edo herritarrentzako informazioa eta arreta hobetzeko, etxebizitza babestuak eskuratzeko eta etxebizitza sozialak sustatzeko eta birgaitzeko diru laguntzak eta Europako funtsak eskuratzeko. Gainera, pertsonak etxebizitza hutsak alokairuan jartzera konbentzitzeko neurriak sustatzeko aukera aztertuko dugu. Hala nola, Ibiren hobaria bereziki etxebizitzak programa publikoen bidez edo arrazoizko prezioetan alokatzen badituzte, edo gazteentzako edo kaltetasun handieneko egoeran daudenentzako neurriak. Eta halakorik ezean, etxebizitza hutsaren kanona aplikatzeko aukera aztertuko dugu. Ez beraz, helburu gisa,
baizik eta etxebizitzaren legeak elementu horri buruz egiten duten erregulazio gisa. Bale, taldien txanda zerbait esan nahi badezue, Mariana, zuria da hitza. Barkatu. El acceso a la vivienda es uno de los principales desafíos a los que las administraciones públicas nos enfrentamos en la actualidad, básicamente porque se trata de un derecho fundamental para el desarrollo de un proyecto de vida digno en el devenir de cualquier persona. Desde luego, para el Grupo Socialista es una de nuestras prioridades. En Euskadi dimos un salto cualitativo en 2015 con la aprobación a iniciativa de las y los socialistas de nuestra Ley de Vivienda, una norma que establece la función social de la vivienda y la reconoce como derecho subjetivo. Otro hito que ha resultado fundamental es la aprobación en las Cortes Generales de la Ley por el Derecho a la Vivienda en 2023, que recoge importantes instrumentos para aumentar la oferta de vivienda a precios asequibles, evitar que se den situaciones de tensión en el mercado del alquiler y apoyar a los jóvenes y colectivos vulnerables en el acceso a la vivienda. Los socialistas estamos comprometidos con el derecho a acceso a una vivienda digna para todos los y las ciudadanas en todos los niveles institucionales donde tenemos presencia, también en el Goibar. Pero no partimos de cero. Este equipo de gobierno ya viene trabajando con intensidad en este campo y así nos comprometemos a seguir haciéndolo, revisando el plan de vivienda para analizar y actualizar la situación de la vivienda para que ello nos permita conocer cuáles son todas las variables y herramientas disponibles y más adecuadas para nuestro municipio, actualizando el inventario de viviendas vacías y poner en marcha y adaptar las ordenanzas reguladoras para facilitar y flexibilizar las condiciones aplicables a los cambios de uso en locales comerciales desocupados, no ubicados en zonas de interés comercial. Seguir impulsando los proyectos estratégicos planteados en el plan de legislatura, viviendas para personas mayores en la actual residencia de San Lázaro, seguir trabajando en el desarrollo de viviendas para jóvenes en el actual ambulatorio y promover la puesta en marcha de la construcción de viviendas de protección oficial. Continuando con la colaboración iniciada con el Departamento de Vivienda del Gobierno vasco para la promoción de la vivienda pública de alquiler, así como para la rehabilitación de viviendas existentes, especialmente en barrios y zonas degradadas. Desde el Grupo Socialista del Goibar estamos comprometidos y ocupados en usar todas las herramientas al alcance de nuestro ayuntamiento para continuar facilitando, en la medida de nuestras posibilidades, a nuestros vecinos y vecinas el acceso a una vivienda digna. Itziber, zuria da hitza. 2015 legebiltzarrean etxebizitza eskubide subjektibo izendatu zenetik, etxeen bere funtzio soziala aitortu zen. Beraz, udal honek bere kompetentzien barruan, gai erantzukizun handi badauka gai honen inguruan. 2008ko krisialdiak inflexio puntu bat markatu zuen, zeren ordurako boom inmobiliario horren ondoren errealitatea da etxebizitza negozio errentagarri bihurtu dela eta merkatu legeak ez daukala bere kasa aukera, ez duela egingo, ez duela regulatuko etxebizitzarako oinarrizko sarbide hori, sarbide unibertsal hori, beraz, gizarte arloari zegokion atal bat beste sektore ekonomiko batzuetara hedatzen ari da, etxebizitzara bideratzen den inbertsio asko espekulaziora bideratzen ari da, eta honi aurre egiteko ezin duguna da erantzukizun guztia beste erakunde batzuen gain utzi edo traspasatu. Guk udalean mekanismoak eta tresnak baditugunean merkatuan eragiteko. Beraz, hemen da justo gure mozioa kokatzen dugun puntua. Eta datu batzuk ematea nahi nituen, Euskal Autonomia Erkidegoan alokairuen prezioak 28% igo dira eta salauzketen kasuan 20% igo dira. Etxebideko eskatzaile kopurua 46% igo da urte eta erdian, eta zerrenda honetan 440 Elgoibarta ditugu etxebizitza baten zain, eta horietatik 29%, €12.000 baino gutxiagoko diru sarrerak ditu. Beraz,
arazo larria daukagu eta diru laguntzak neurri partzialak dira. Zeren eta beste estrategia osatu baten parte ez baldin badira, ez dira efektiboak. Prezioak mugatzeko beste neurri batzuei lotuta ez baldin badaude, diru publikoaren transferentzia bat suposatzen dute eta arazoa arindu beharrean, arazoaren dimentsioa areagotzen egon gaitezke. Gainera, eraikitzen den gutxi hori, ia dena, ia guztia, etxe librera bideratzen da, eta beraz, ez da etxe bizitzarako sarbide unibertsala bermatzen. Beraz, eraikitzeaz gain, legak esartzen dituen baldintzan barruan, hutsik dauden higiezin horiek errehabilitatu, birgaitu eta berrerabili egin behar dira, horrek eskatzen du hiri antolakuntzako ikuspegi integral bat izatea, kontuan izan da gainera, herritar guztiak ez dauzkagula ez behar eta ez aukera berdinak, adibidez ez da berdina gazte batek behar duena edo adineko pertsona batek edo zerrakit adibidez familia monoparental baten kasuan. Beraz, arazoa transbertsala den bezala, irtenbideak edo konponbideak ere horrela izango dira. Uste dugu guztiok gaudela gai honetan interpelatuak eta honek eskatzen du martxan jartzea bai epe luzerako eta bai epe motzeko estrategiak. Estrategia luze horren barruan guk planteatzen duguna da etxe agentzia edo inmobiliaria publiko bat sortzea. Bere egunean IMESA udal agentzia publikoa izan zen, adibide bezala. Udal edo eskualde mailako horrelako agentzia bat edo entitate bat arduratuko litzateke adibidez babes publikoko etxe bizitzak sustatzeaz edo hutsik dauden etxe bizitza horiek kudeatzeaz, alokairu soziala errazteaz, etxe bizitza parkearen birgaitzea eta jasangarritasuna sustatzeaz. Gainera horrelako agentzia, etxe bizitza publiko agentzia batek alokairu merkeagoak eta egonkorragoak eskainiko dituzte, batez ere gazteentzat eta sektore kalteberentzat. Alde batetik etxegabetasuna eta aukera eza murriztuko litzateke, lan munduan mugikortasun aukera handiagotuko lirateke eta segregazio espaziala ere murriztuko litzateke. Epe laburrago batean, etxe bizitza hutsak merkatura ateratzea planteatzen ditugu eta hainbat neurri planteatzen ditugu, baita ere politika fiskalak eta eldegiz sarrita dauden baldintza eta aukera guztietaz baliatzea gure etxe bizitza parke publikoa handitu ahal izateko. Kanonaren aplikazioa adibidez, espekulazio praktika horiek zapustera bideratuta egongo litzateke, higiezinen erabilera sozialagoa eta jasangarriago eraginkorragoa sustatuz. Neurri hau gainera ez dago planteatuta jabeak zigortzera, baizik eta ez daka helburu errekaudatoriorik, baina kontziente izan behar gera onura sozialak jabego pribatuaren gainetik dagoela. Kasu honetan, Azpeitiko udalak lideratu du edo hartu du lidergoa eta bai hasi da aplikatzen kanona bere herrian eta alokairua bideratutako eskaerak handitzea lortzen ari da. Eta ez errekaudaziotik, baizik eta batzutan gainera arazoa izan daiteke informazio eza edo izan daiteke egoera okerrean dauden egiezin edo etxe bizitza horiek birgaitzeko laguntza beharra edo falta. Beraz, uste dugu merkatuaren erregulazioa, gardentasuna eta helburu sozial argiekin neurri hauen implementazioa posible dela, asumitu dezagun udal bezala daukagun erantzunkizuna eta ez dezagun denbora gehiago galdu. Bai, Andrea, zuria gaitza. Etxe bizitza hitz egitea garrantzitsua da gaur egun dugun errealitatea zein den ezagututa. Horretan dihardugu legealdi hasieratik. Gure hauteskunde programan jaso genituen etxe bizitzari erantzuteko neurri eta proiektuak. Legealdi planean baita ere jaso genituen. Eta hasieratik lanean dihardugu erakundeen arteko lankidetzan. Aurretik ere, etxe bizitzak birgaitzeko dirulaguntzak ditugu. Bai egiturarako, baita irisgarritasunarako. Gazteentzako alokairuentzako laguntzak ere baditugu. Beraz, bazetozen neurriak aurretik, gehi legealdi honetan martxan jartzen ari garenak. Zuen mozioa aztertzen hasiko gera. Alde batetik gogoratu behar dugu, Elgoibarren duela urte gutxi, BUPko promozio bat egin zela, 57 etxe bizitzakoa.
122.000 eta 169.000 euro bitarteko balio zutenak, garajea eta trasteroarekin. Baina esen egon jende nahikoa etxebizitza horietan interesatuta eta bertan behera geratu zen, hau 2019an izan zen. Zuen mozioan esaten duzue, Elgoibartarrek bere soldaten 154 bideratu behar dutela etxe berri bat erosteko. Ez dakigu oso ondo zer esan nahi duzuen datu horietxekin eta nondik atera duzuen. Eusko Jaurlaritzako datuei erreparatu eskero ez da oinarritzen behintzat. Gu datu ofiziala begiratu ditugu eta etxe bizitzen behatokiren txostenak hau esaten digu. 2023ko eremu tentsionatuen txostenak esaten du 2017 eta 2022ko urteen artean alokairuak 14% igo zirela. 2021ko errenta eta alokairua konparatuz, ateratzen da soldataren 14% behar zutela elgoibartarrek alokairua ordaintzeko. 2024ko txostenan ez da Elgoibarra saltzen, eta 2025ko apirileko txostenean esaten da 2018 eta 2023 urteen artean alokairua 16,9 igotzen dela, eta IPCA urtarriletik urtarrilera 15%. Etxe bizitzen presioa 1% jaisten da. Txosten honen arabera, Elgoibartarrek 2022an soldataren 22,3 behar zuten alokairua ordaintzeko. Hau doana, behatokiako txostenean jasota dago. Lurzoruaren erosteari buruz. Bueno, danok dakigu nolako bada Elgoibar, ez dakitxe, ez dago Arabako lautadan. Ez da batere erreza hemen lurzoru eraikagarria eukitzia. Aukerak oso murriztuak ditugu, baina saiatzen gara. Eta kanonaz eta hobarietaz hitz egiten duzuenean, gure kontramozioan esaten dugun bezala, gobernu honen nahia da, hutsik dauden etxe bizitzak alokairuan jartzea, gure eskumeneko neurriak ezartzen. Horretarako, amaitu egingo dugu Eusko Jaurlaritzakin lankidetza hitzarmen bat sortzeko hasitako lana. Etxe bizitza hutsak alokairuan jartzeko sustapen neurriak ezartzeko. Beti udal autonomia kontuan hartuta. Gaur bertan egon gera sailburuorde eta zuzendariarekin, elkarrekin ditugun proiektuak garatzen jarraitzeko. Bizigune eta gaztelagun programak bultzatuko ditugu. Etxe bizitza sailarekin herritarrentzako informazio eta arreta hobetzeko bulego bat prestatzeko aukera aztertzen ari gara. Eta etxe bizitza babestua eskuratzeko edo etxe bizitza sozialak sustatzeko eta bergaitzeko Europako diru laguntzak eta funtsak eskuratzeko aukerak lantzen jarraituko dugu. Gainera, etxe bizitza hutsa alokairuan jartzen duten pertsonei animatzeko neurriak aztertuko ditugu, adibidez, ibiaren hobaria. Bereziki, programa publikoen bidez edo arrazoizko prezioetan egiten badute, edo gazteentzako eta edo ahultasun handieneko egoeran daudenentzako badira. Eta kanona azkenengo aukera dela ikusten dugu. Elgoibarko udalak orain momentuan etxe bizitza gaiaren inguruan lanketa sakona egiten ari da, eta jarraituko du egiten gure konpetentzia diren neurrietan. Eta beste erakundeekin ere jarraituko dugu lanean, gai honi irtenbide bat emateko. Gure eredua hau da, lankidetza eta elkarlana sustatzea erakundeen artean. Ditugun baliabideak modu egokienean kudeatzeko. Eta gure esku dauden proiektu errealak sustatuz eta garatuz. Bigarren txanda bat hasiko dugu. Ariana Sasmendez bezan. Aitziber, zuria baita. Bueno, nik uste datuak larriak direla, egoera larria da. Zuk datu batzuk aipatu dituzu, guk beste batzuk datu ditugu, eta egia da, behatokiko txostenetik atera ditugu. Uste dugu ezinbestekoa dela merkatuan esku hartzea, etxe bizitza hutsak aktibatzea, alokairu prezioi muga jartzea, zerga eta diru laguntzan politikak diseinatzea, eta noski etxe bizitza publikoen kopurua handitzeko neurriak jartzea eta planteatzea. 34 urteko berako gazteen emantzipazio tasa 1,33 da. Eta Europan 80-84 ingurukoa. Beraz, Europako herrialde hauek erakusten dugutena da etxe bizitza sektore publiko indartsu baten gidaritzapean dagoenean baitza onak eta positiboak lortzen direla.
prezioen tentsio txikiagoa, sarbide aukera handiagoa eta aukera aniztasuna. Atal honetan, eta aurrera begira, Elgoibarren aurre ikusten diren proiektuak dira 14 etxe dotazional, egungo anbulategi horretan, eta beste 14 etxe Sigma Neurologio Estartan, etxe babes publikoko etxe bizitzak. Ez dakigu neso egingo diren. Aukera onak direla? Noski aukera onak direla. Nahikoak dira? Ez, oso gutxi dira. Gaur egun ditugun beharretarako beharko gituzke 400 etxe bizitza publiko Europako estandarroietara iritsi ahal izateko. Aurreko legealdiaren hasieran etxe hutsen diagnostiko bat egitea planteatu genizuen. Gobernuak 2022an gazteen emantzipazio plan bat aurkeztu zuen. Eta plan horretan parte hartu zuten gazteek egoeraren irakurketa eta bereien planteamendu egiten zuten, eta nik uste garrantzitsua dela kontestuan jartzea zeitan beraiek komentatzen zutena garai hartan da 3 urte. Alde batetikan, emantzipatu gabeko parte hartzaileek ezin dute emantzipatu epe laburrean alokairuko etxebizitzen eskaintza prezio merkeagoan eskaini ezean. Eta alokairuan emantzipatuta dauden pertsonek egungo inflazio testuinguruan gerta daiteken errenten igoeraren beldur dira. Ia erdiek uste dute alokairuaren prezioa kontrolatu beharko litzatekeela. Jabeentzako neurri pizgarriekin kombinatuz jenderik gabeko etxebizitzak merkaturatzen laguntzeko. 129ak prezioak zuzenean kontrolatzearen alde egiten zuen, eta 147ak neurri hori eta jabeei hobari fiskalen bidez alokairu errenta murriztea edo ez igotzea sustatzen duten beste batzuk kombinatzearen alde zeuden. Plan berean, gobernuak, EAJ eta PSen gobernuak, markatutako estrategien artean hauek zehazten zenituen edo aipatzen zenituzten. Etxebizitza eskuratzeko erraztasunak ematea eta bereziki gazteek alokairuko etxebizitza eskuragarria izan dezaten bultzatzea. Etxebizitza babestua sustatuz eta jenderik gabeko edo erabilera txikiko etxebizitzak eskaintzan jarriz erositako eraikin kopuruak adieraziz. Egoera txarrean dauden eraikinak erostea etxebizitza babestuak sustatzeko, hainbat aukera aztertuko dira, horietan etxebizitza babestuak eraikitzea. Elgoibarko etxebizitza hutsen eta erabilera murriztuko etxebizitzen inventarioaren diseinua, Eusko Jaurlaritzaren duela gutxiko dekretuak planteatzen dituen eskakizun eta ezaugarrien arabera. Etxebizitza pribatuen lagapena hitzartzea, udal parke publikoan sartuak izan daitezen. Egoera okerrean dauden eta aktibatzeko aukera gehien dituzten etxebizitzen eta eraikinen mapa sortzea, etxebizitza eskaintza handitzeko batez ere alokairuan. Beraz, emantzipazio plan honetan aipatu zenituztenak eta gure eskaerak plan horren markoan kokatuko lirateke. 2022an adierazitakoak ez dituzue martxan jarri eta uste dut kontramozio bat aurkeztu duzute, uste dut gure mozioari kontra bozkatzeko. Orduan, badirudi zuen plan horren aurka bozkatzen ari zaretela ere bai. Kontramozioari dagokionez, ez du merezi gehiago gizarterik, argi dagoena da, kontramozioen helburua dela gure mozioa desaktibatzea. Etxebizitza politika garatzeko orain arte egin duzuena oso gutxi da, eta badirudi berdin jarraitzeko asmoa duzuela. Gainera, zuen anbizio maila 2022tik ona, igo beharrean jetxi egin da. Idei orokor batzuk azaltzen dira, asmo batzuk azaltzen dira, bai, baina zehaztu gabe. Aipatzen duzuenez, oraindik ez dakizue etxebizitza arloan udal honek legaldetik dituen tresnak zeintzuk diren. Eta gero aipatzen duzue, zuek zuen buruari eskatzen diozue etxebizitza politikan zerbait egin behar duzutela. Beraz, lehen aipatu dudana, konpetentzia batzuk ditugu, ezin dena da erantzunkizun guztia beste erakunde batzuen gainean utzi eta itxarotea, arazoa beste batzuk konpondu dezatela, ez? Etxebizitza arloan bizi dugun krisialdi egoera honen aurrean planteatzen duzuen asmo edo asmo aldarrikapen horiek uste dugu ez direla nahikoak, gobernuan zaudete, asmo horiek lurreratu egin behar dituzue, eta zuek neurri zehatz iesi zabiltzate. Eta argi gelditu dena da, helburua dela EH Bilduk aurkeztu duen edozerri ezetza ematea. Etxebizitzaren inguruan, aurrera atera diren bi legeak, lehen Arianak aipatu dituen bi legeak, bata 2015an legebiltzarren onartu zena, eta bestea 2023an estatu mailako, Espainia estatuko kongresuan onartu zena, EAJak biei kontra bozkatu ziren. Bi legei kontra bozkatu ziren, eta bere jarduna
lege hauen aplikazioan izan da atzeratzea edo errekurtsoa planteatzea. Gune tensionatuen baldintzen kasua aipatu dozu, baldintzak zuek ezarritu zuen baldintzak dira. Eta gainera ezarritu zuen alik eta baldintza zorrotzenak zertarako, lege hori edo lege horren aplikazioa alik eta gehiago moteltzeko. Zeren eta zuek jarraitzen duzuen eredu neoliberal horretan non interes pribatuak, interes publiko eta gizarte beharrek gainetikan jartzen dituzuen, zuek ez duzute nahi etxebizitzan prezioak mugatzen ikan. Horren kontra zaudete. Beraz, ahalegin guztiak egingo dituzue lege horren aplikazioa atzeratu eta moteltzeko. Nola ulertzen da bestela, adibidez Katalunian edo Nafarroan, herri gehienak gure tensionatu izendatu izana eta hemen ez. Zergatikan hemen ez. Beraz, gune tensionatu buruz hori, baina gero PSren jarrera guk uste genuen etxebizitzaren gaian ambizio handiagorekin jokatuko zenutela. Une honetan PSE da etxebizitzaren konpetentzia daukana. 2015an Gasteizko Parlamentuan legea elkarrekin atera genuen. Eta 2023an ere bai, Estatu Espainiako lege horretan ere bai, legea aurrera atera zenuten EH Bilduren botoekin. Zuek badakizue, gaurko kontramozio honek ez dituela gutxieneko baldintzak betetzen, alare babestu egingo duzue. Jakin badakizu ere bai guk planteatzen ditugun, mozioetan planteatzen ditugun eskariak, bi lege horien barruan kokatzen diren neurriekin bat datozela eta kontra bozkatuko duzue. Beraz, oraingoan ere ikusten duguna da herritarren beharren aurrean, udal gobernuaren EAJ eta PSen arteko akordio hori gailendu dela. Eta uste dugu helburua litzatekeela izan behar bozketa bat irabaztea. Baina gobernu honen prozedurak bai EAJ eta bai PSenak adierazten du udal honetan etxebizitza politika ez dela lehentasunezko gai bat, eta horrela jarraituko dugu, asmoekin eta ideiekin egingo dugu, baina bat ere badirudi ez dela ezer lurreratzen. Beraz, 2022 iragarritako eta izoztuta daukazuten plan horren aurka bozkatuko duzute gaurkoan, eta gainera kontramozio bat aurkeztu diozue. Erreflexio sakon bat egitea eskatzen dizuegu, udal gobernuko bi alderdiei, zen eta alderdikerien gainetikan, herritarren ahotsa eta beraien beharrak horregatik kontramozioaren aurka bozkatuko dugu. Andrea zuria daitza. Bai. Atzetik hasita oso gaizki iruditzen zait, ez dakit zikinar, ez dakit zelan deitu, PSE eta gure arteko elkarlana kolokan jartzea. Azken aldi honetan zuen hitzak horiek dira, ez dakit, suposatzen dut politikoki ondo etorriko zaizuela gu bion artean eztabaidak egotea, baina bion artean egin dugu kontramozio hau eta gure arteko elkarlana estua da, hori hasieratik. Mozio bat aurkeztu dozue, zuek, baina ez duzue gurekin hitz egin nahi izan, nahi, mozio honi buruz. Gure neurriak komplementatzen dutela zuen mozioa. Ados bazaudete zergatik ez dituzue mozio horretan txertatu. Nik hemen nituen datu pila bat, esan legealdian, gure legealdi planean jaso genuen bezala, erantzunkizunez proiektu batzuk aurrera eramango ditugu, zuk esan dituzunak, nagusientzako etxebizitzak San Lazaron, gazteentzako etxebizitzak ambulategian. Hau da, zuk aipatutako neurriari erantzutea. Emantzipazio plana egiterakoan entzun genuenari erantzun egin diogu. Azaldu ditugun neurrien kombinazioarekin batera, bestiekin batera. VPOko etxebizitza garapena sustatu nahi ditu Jaurlaritzarekin. Alde Zaharreko etxebizitza plana ere bai aurrera eraman nahi dugu. Esandakoa, martxan ditugu proiektu pilo bat. Hemen nitxun datu batzuk jakinarazteko gu bezalako beste herri batzuk zuek gobernatzen dituzuenak ere bai alokairuak ordaintzeko arazo pila bat dituztela gu bezala. Zumaian adibidez, Zumaiarrek beraien soldatak 26,2 behar dute alokairua ordaintzeko. Oiartzunen adibidez 124, Orion 125. Azpeitxin kanona ezarriko dutela esan zuten, hitza handiekin, baina handiokan aztertzen ari dira. Eta beste alternatiba ezberdin asko ematen dizkiete Javieri
kanona esarri baino lehen, adibidez, bizilagun programan, bizigune programan sartzea. Donostian ere bai, kanona aztertzen ari dira eta zailtasun juridiko eta tekniko pila bat aurkeztu ikusi dizkiote. Eta gero, gauza bat esan nahiko nuke. Orain dela gutxi, Batzar Nagusietan erreforma fiskala onartu da. Erreforma fiskal honek onura pila bat sartzen ditu bai gaztientzako eta bai ahul egoeran dauden pertsonentzako. Eta zuek kontra bozkatu duzue. Gauza batzutan esaten diguzue gaizki egiten dugula, baina zuek egiten duzuena ere ez duzue oso garbi esaten. Adibidez, erreforma fiskal honek alokairuan etxe bizitza errentatzaileen obaria nabarmen hobetu du, etxe bizitzak merkaturatzeko. Lehen 120 zan, orain 130 da. Obaria handitu da Eusko Jaurlaritzaren laguntza programen esparruan alokatutako etxe bizitzei eta tentsionatuta hartzen diren eremuetan alokatutako etxe bizitzei, 160. Kenkari 100koa eta gehieneko zenbatekoa handitzen dira premia handia duten kolektiboentzat, 130. Kolektibo hauek gazteak, familia ugariak, guraso bakarreko familiak, desgaitasuna eta mendekotasuna duten pertsonak, eta genero indarkeriaren biktima zuzenduta daude. Etxe bizitza erosketetan adibidez, 36 urtetik beherako pertsonen kasuan, etxe bizitza kontuaren epea 10 urtera luzatzen da. Kenkarien 100koa eta zenbatikoa handitu egingo dira. Eskuratze urteko kenkari muga ezabatzen da, eta aplikatu gabeko kenkaria hurrengo urteetan aplikatu ahal izango da. Gaitasun ekonomikoaren muga ezartzen da 78.000 eurotan. Esan bezala zuek kontra egin zenuten, eta hauek danak gauza onak dira gure herritarrentzako. Guk, elgoibartarren kezkei erantzuten dioten proiektuak ditugu mahai gainean eta hori betetzea izaten ari da gure lana. Argi dugu, etxe bizitzaren gaiari erantzutea beharrezkoa dela eta horretan ari gara. Aztertzen, lanean, lankidetzan eta etengabe proiektuak landuz. Zuek mahai gainean zeozer jartzeko prest daudetenean guk hemen egongo gara. Eskerrik asko. Bozkatu ingo duguin, bai mozioa eta kontramozioa. Orduan lehenengo bozkatuko dugu EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Orduan mozioaren aldeko botoak, kontra, 7 alde eta 10 kontra. Eta orain EAJ eta PSek aurkeztutako mozioa. Mozioaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. 6. puntua, eskari galderak. Badakazu ez esateko. Nik aktak bilatu ditut. 2024ko irailaren 17an gai ordenean jaso zen, eta 2024ko urriaren 18ko batzordean zuek onartutako aktan, dago, berdintasun teknikariak 4. berdintasun planaren balorazioa aurkeztu du. EH Bilduko zinegotzien eritzazkoek esan du, egiteko asko dagoela oraindik eta ez garela iristen herritarrengana. Guk nahi adina. Akta horretan, bukaeran, atxikituta dago aktan bertan, ebaluazio txosten osoa. Honek, bai etxe bizitzan gaiakin bezala, nabari erakusten duana da, ze jarrera desberdin erabiltzen dezuen, ez? Batzordetan, benetan lan itxendan tokixan, eta inun reperkutitzen ez duan tokian gauza bat, eta gero zuzenian mozio bat plenora, zuen momentu eukitzeko. Ulertzekoa da, estrategia politikoak dira, baina hoxe da, hemen ikusten da baita ere. Bai, nire guztia. Datu horretan, eneritzatkoek esan zaban bezala, datuak etzian nahikoak. Eta Mikel Etxanitzari, abenduan idatzen nion korreo bat, esaten mesedez datuen zein geundela, otsailean oraindikan ez zituen bideratu eta ikusiko duzu aktetan edo nire emailean reklamatu nizkiola eta berak utzitzen zuala eta aste santu osteko pertsona etortzen zanak ekarriko zigula. Oraingoan aurkeztu duanean oraingo aktan ere jasota egongo da, eneritzat askoek esan ziola, guk behar genituen datuak ziala, zerrek funtzionatu duan eta zerrek ez. Eta oraindik ez da euskat. Eta oraingo herritartasun batzordean Andrea jakingo duzun bezala nik esan aban hori. Eta galdetu nion eta esan nion gainera etxe lila martxan eta hain ondo egonda zela daitekeen aste horretan egon zan erailketat eta etzala inoratera.
Ordan, hori guzti esan zuen ineritzatzuek, eta jarraitzen dugu jarrera berdin eukitzen hemen eta batzordian. Eta orduan horregaitxikan nahi izan dut esplikatu, eta eukiko dozu irailetikan eta oraingo akta guztixetan nire reklamazio horretan. Datuetan, eta datuak ez zaizkigulako iristen. Betxu, oso grafikoa da aktan jasotzen dana. Osea, honek no da lugar a dudas, digamos. Betetze maila medio, bajo, alto, las dificultades que ha habido y los logros que ha habido. Por lo que datu asko hor jasotzen dira eta ikusten da. Gorri, osea, oso grafikoa da. Datu gehiago nahi badituzue, aurrera. Zuek esan dezuena berdintasun planaren argumentarioan da, ez genula ebaluazioa partekatu. Hori horregatikan egin eta hau. Ez, gero, enredau aldegun, edegun guztian ni gustora asko itxen dut nik ere berba, baina nahi zut esan, ebaluazioa esan aurkeztu. Bai, ebaluazioa aurkeztu esan. Datu gehiago nahi zenuten, aurrera, baina 24 iraietik ona, basek izuen ze prozesu jarraitena izan, ebaluazio bat egin dela, eta proposamen asko aldizen nitzutenin, eta ez ditugu jaso. Hori, holaxe da. Oin, datu gehiago, bueno, fiskalizazioa baldin badazuen lana, datua bialdu eta bialdu arituko gara arazorik, bat ere ez. Baina propositiboak izan nahi badezue, aukera eukidezue, eta guk guston asko jasotko ditugu. Etxe bizitzakin bezala, ez da pasau irigintza batzordetik behin ere. Bueno, hoxe, zuek erabiltzen ezue, zuen, ez da, guk, la hormiguita, isili lan asko egin, eta herri honi gauza esko eskaini, hoxe da, gure lana. Gustoko litzaidake jakitzea benetan berdintasun plan berri hori zeina sentitzen duan gure. Ni neu behintzat herritartasun batzordeko kide naiz eta ez dut sentitzen nire. Ez dut sentitzen nire, ez dut sentitzen aporta bal izan dugula eta gainean egonda eta eskainitza gure denbora prest geundela emateko. Eta horregatik esaten dut, ni behintzat nire ez dut sentitzen. Sentimentua libre dia, baina aukerak hortxe euki dituzue. Norberak aukeratuko du nola itxen ditun, bere aukerak nola aprobetxatzen ditun. Aukera euki dezuela, nahi izan dezuen guztia. Badakizu ebaluazio bat zegoela eta plan bat martxan jartzen ari zala. Parte hartze prozesu bat jarri da herritarrei ireki zaiena. Nun bizitzerate. Osea, batzordean egon zerate, eta Algoi Bartarra gera. Euki dituzue, hainbat aukera. Gu bestio bezalaxe. Eta holaxe, planteatu da berdintasun plana. Ez dut uste zalantza jarri daitekenik prozesua bera. Bueno, nik etxe bizitzaren inguruan gehitzeko, gogoratu 2021 urtera eskatu genuela etxe bizitzen diagnostiko bat egitea. Eta ordutik zai gaude. Eta oraindik ez da egin. Eta esaten duzute egingo ez dutela. Beraz, planteamenduk egin ditugu eta soberan ezagutzen dituzue gure planteamenduak zeintzuk direze. Aurrekontu bakoitzan egin ditugu horako planteamenduak eta gabiltza ordutik planteamenduk egin eta egin. Beste gauza bada zuen gustokoak ez izatea. Ezin duzuena da esan guk ez dugula ezer planteatzen ze hori ez da egia. Bai, aitorne badezu. Bai, nahi dut lehenugari gauza bat eskatzea, galdera eta erreguak ez dut uste dianikan, ja landu ditugun gaien ordena aldatu, eta zuek beste hitzarte bat, eukitzeko uste dut, pixka eta respeto biako genula, ze bestela egun guztia posako dugu hemen, eta aprobetxako duzue galdera erreguak ja landuta dauden, eta aurrera atera dian gaiak jarraitzeko. Ados aitor, bukatu ingo dago. Zuzera orduan bozeramalea ere bai, bigarren bozeramalea jotako esango diguzu, nik ezin diot orduan Maialen erantzun berak esan dian gauza batetan? Ez naiz bozeramailean hau eskatzen mesedez bakarrekan maixari lehenuan beran ordena jarraitzeko eta ja landu dugun gai bat eta onartu den gai bat, uste dut ez dugula 30 buelta eman behar daude 2 buelta, erantzun eta galdera eta erantzunena, eta zuek erabili behar zabana. Ez dut uste jarraitu behar dugunek galdera eta erreguetan behin da berriz ja landuta eta onartuta dauden gaiak berri ateratzen. Bakarrikan esan berak egindako galdera bati esan duen afirmazio bati erantzuten diotela, ez dut gaiarekin berriz lotu. Bakarrikan berak esandako, alkateak esandako gai bati lotu diot nire interbentzioan. Bukatu ingo dugu osoko bilkura. Igual amenazi beharko gara batzordeak ere itxen ambiente gehiago egoten data.